Kaixo lagunok, gaurkoan Zinemaz Blai programan oso gai interesgarri bat dakarkizuegu. Noizbait pentsatu duzue zeintzuk izan diren historian zehar arrakastarik handiena lortu duten pelikulak? Jakingura piztu zaizue? Adi, gaurko programara top 10 zerrenda bat ekarri dugu, historian zehar txartelkutzarik handiena lortu duten 10 pelikulekin. Baino ez pentsa, lehenengo postutik hasiko garenik, mantendu dezagun suspentzea. 10. postuan, Star Wars sagako lehenengo pasartea dugu. Pasarte hau, 1989 urtean kaleratu zen, eta $922 milioi txartelkutza lortu zuen. George Lucas zuzendariak eskainitako Star Warsen 4. pelikula dugu hau, naiz eta istorioaren barruan kronologikoki lehenengo postua hartzen duen. Star Warsen gainetik eta 9. postua hartuz, Harry Potterren sagako pelikula bat dugu, Harry Potter eta Odol Nahasiko printzea. Filmak 2009an ikusi zuen argia, eta $930 milioi irabazi zituen munduan zehar. Gertuki jarraitzen dio, 8. postuan, saga bereko beste pelikula bat, Harry Potter eta Fenixaren ordena. 2007ko estreinaldia izan zen pelikula hau, eta aurrekoaren antzera $930 milioi inguru erdietsi zituen mundu mailan. 7. postuan, Gore Verbinskik zuzendutako Karibeko piraten saga aurkituko genuke, konkretuki munduaren amaieran filma. Pelikula honek 2007an ikusi zuen argia eta $960 milioi txartelkutza lortu zuen. En la que cualquier pirata era libre de tomar su propio rumbo por el mundo. Aurretik aipatutako saga batera itzulita, Harry Potter aurkituko genuke. Harry Potter eta Zorgin-harria filmak betetzen du 6. postu. Ya estaba esperando que viniera a visitarme, señor Potter. Sagako lehenengo pelikula dugu hau. 2001an kaleratu zena eta arrakasta izugarria lortu zuena. $960 milioi baino gehiagoko txartelkutza lortuz. 5. postua superheroi batek irabazi du. Batmanek konkretuki zaldun iluna filmarekin. Christopher Nolanek idatzi eta zuzendutako film honek 2008an ikusi zuen argia, eta $1.000 milioi txartelkutza eskuratu zuen. 2006an Karibeko piraten 2. atala estreinatu zen, eta honek betetzen du zerrendako 4. postua. Pelikula honen arrakasta berehalakoa izan zen, $1.000 milioi baino gehiago lortu zituelarik. Apurka-apurka iritsi gara azkenengo 3 postuetara. Egin itzazue zuen apostuak. Zeintzuk izan dira historiako pelikularik arrakastatzuenak? 3. postura mugitzen bagara, trilogia bat aurkitzen dugu. Historia honen protagonistak ez dira beti erekoak. Egia esan, oso izaki bitziak dira. Nanoak, orkoak, elfoak edo hobbitak. Ziur nago, badakizuela zein trilogiari buruz ari naizen, ezta? Bai, eraztunen jauna dugu hemen, erregearen itzulera filmearekin. Pelikula honek hartzen du zerrendako 3. postua, $1.200 milioi txartelkutzarekin. 2. postura mugituko gara orain, eta hemen klasiko bat aurkituko dugu. Pista bat, 2 maitale, itsasontzi bat, maitasun sutsua eta tragedia. Badakizu zein den pelikula? Gure DiCaprio maitea dugu protagonistatzat. Bai, zuzen zabiltzate, James Cameronen Titanic dugu 2. postuan. $1.800 milioi txartelkutza lortu zuen, eta mundu mailan arrakasta ikaragarria. La llave. Eta azkenik, iritsi zaigu urrezko domina emateko garaia. Ziur nago denok dakizuela zeinek irabaziko duen, ezta? Pelikula berri bat da, 3Daren teknologia goitik bera astindu duena. Oraindik ez dakizue? Eta Pandora izeneko leku batean gertatzen dela esaten badizuet? Bai horize, Avatar dugu gure irabazlea. Pelikulak 2009an ikusi zuen argia James Cameronen eskutik, eta mundua hankaz gora jarri zuen. Zineztezina bada ere, $2.500 milioi txartelkutza lortu zuen mundu mailan. Datuak ikusita, ia Titanicek bere garaian lortu zuena bikoizten du. Ikaragarria ez dala? Beno lagunok, gaurkoz nahikoa daukagu. Ondo izan eta laster arte.